Eski, iritsi da. Aurrekoan entzun nuen atea kaskas, atea zabaldu eta ara, alopezia. Pixkanaka, Bai, benetan, eta jabetu naiz, ispiluak esan da baino aurrekoan saretan, partekatu nuen ikuskizun baterako kartela. Bai. Eta esan zidan bate, jo, Antxon, sarrerak eta bai, oso azkarrari da saltzen eta ez. Sarrerak diot, kopeta luzatzen ari daizu. Ongi etorri alopeziari eta gure lehiaki ere pasa barrura. Sarrerak, ez du. Angi eta Imar, Unai eta Xabat, Helen eta Uxue. Jankoa izango da. Bezarkartea, ez da? Bai, ondo defenditzen. Aitak besterik ez dakit, erentzia hori utzi digu behintzat eta, aprobetxatu egingo dugu. Aina Imar, zuek ondo? Bai, garki. Ba, hile hona guatzen Bai, momentuz bai. Momentuz. Dauzkazue, 14 urte, 12 bat ziren. Gazteak, 18 urte. 18 urte, sasoi ederra. Bai. Miluzen ere, sasoi polita. Ondai. Laugarren saioa, horreko finalean 1000 euro irabazita. Topea. Eta diru hotxak, diruak dirua erakartzen omen du. Beraz? Gaurzakoa. Bai? Hori da espiritua, beste azalpenik eman gabe, animota zortean. Unai, eta Xabat moduz? Ondo, earki. Ondo, sasoi esan da, 20 urtezuk, Unai? Bai. Xabat emeretzi? Baina bai. Jo, sasoia hori bela, sasoie. Egia oso, Miluze oso gazteak deialdia, hauek ere ongi etorria baitira, baina veteranoagoek ere lekua duzen. Ez dira usartzen, gaztiekaz. Ja. Unai, futbolien esan zenuen, basabiltzela edo ibilizinela? Ibilita, ja. Ibilita, ja ez? Bai, gimnasioa. Bai. Bueno, bai. Aldu dana. Bai, Bai, mendira jun, bizikleta, aldu dana. Kirola, bizitza aktiboa, bai. Bai. Oso ondo. Xabat esan dugu pilotari lanetan baietz. Bai. Dorendi jarraitzezu. Nor duzu horrela atzelari erreferentziazko edo? Ander Rimaz. Imatz, euskitzek. Imatz! Bai, kolpea dukan, Ander Rimaz utxo handi bete mengotzago. Aski. Unai Xabat, 3. saioa, 350 euro. Ondo ez da, Unai? Bai, oso ondo. Ondo? Xabat zein tentzionekin gaur? Ba, dena eman, disfrutatu, eta alba dirua eman, ba, hori. Ba, ederto. Ba, listo, esan da dago. Zola, Harri. Helen Uxue, Gabon? Gabon. Ongi etorri, Eskerrik asko. Oso iazarragoak, 19 urte. 19? Non digatoz, azteko? Ni Eibartik, eta ni Arrasatetik. Haze ondo? Bueno, zonalde antzekotik, baina bat egin duzu unibertsitatean okerez banaiz? Bai, magisteritza ikasten gabiz. Aha, non? Eskoriatzen. Ados, Eskoitzan. Alere, bat egin omentzen duten, zehazki, euskara talde batean, edo? Bai. Nola da, hau? Arrabots euskara taldea. Aha. Bai. Eta hau izango da, ikastor duzkanpoko taldetxo bat, edo? Bai, hori da. Piskat euskara sustatzeko, eta hori da. Ara joan, eta topo egin. Bai. Eta euskara sustatzen Ze ondo, Helen Uxue, ze ondo. Miluzera etortzea ere? Bai. Zondo, zuk, ari nahiko zenuke, Helene, unibertsitatean, etorkizunean ere? Bai. Fitxakala dio. Bai, hori da, bai, ikusten nahi izan. Gustatuko litzaioke unibertsitateko irakasle izatea. Bai. Ondo, zer badintza honak eta? Ba, beste gauzatzen artean bai. Ondora, eta, ondo dago. Uxue zu berriz? Ba, euskalo, baina irakasle moduan, baina LH-en, lehen eskuntzan. Bai, ados, ondo. Horrez gain, zaletasunak ere asko. Dantzatalde batean, Helene? Bai, keska dantzataldian Eibarren. Aipatu izan da hori? Bai, esan genuen nola dantzatzen zuten, keskarik ez dago. Eta bestetik gari nahiz ikusten DJ... Bai, DJ Galtzagorri gara. Zer da hori? Ingenuen hori Arrabots talian kontura, justu hemen dagoela gurekin Ander, 3 gara, DJ Galtzagorri, eta hortxo gabiz. DJ irukote bat. Bai. Musika jartze duzu, Bai. Oso ondo, Uxue, zuk ere bai? Bueno, ni agonitzen hasieretan, baina gero sartu zen beste taldekide bat, unibertsitateko eta Oasi zen bezala, ez da? Horrena batzu ginen, gero beste batzuk, proiektu ondiak. Eta ze asmorekin gatoz, Uxue? Ba, ondo pasetara, eta albo saio bat gehiago aguanta, hobeto, Ondo neska. Asmo apalak orduan, Bai. animo bikote. Ongi torri hau pazuek. Horixe. Zakuan Miluzen adidanok, 9.000 euro. Zondo! Urola Institutoko lagunak Azpeitiarrak publikoan, batzuek, ingetorri. Helene edo Uxue, zer bekasita, erabaki, lehenbiziko erronda hontan, potokumeak ikusi makutzi, tribuaren berbak. Bale, ke eramango ikusi makusi. Ados? Zuei emango dugu... Anita Imarri. Tribuaren berba. Tribuaren berbak eurentzat. Eta potokumea bereintzat. Primeran, zoragarri. Tribuaren berbekin, Angi eta Imar. Guazen ba. Bai, zakua irabazi barra dugu, hau ere ondo egin barra dago. Horrera. Asisko Urmenetaren, mantxut lokuzioak liburu mitikoko
berbak. Azizko maite. Honena. Denbora. Oka egin. Kopeta ukan. Oka egin. Entxegukor egin. Begiratu. Oka egin. Pitokeria. Oka egin. Ahoko zuluan eduki. Oka Trumilka. egin. Ez. Oka egin, Aimar. Antxikabea. Oka egin. Ahoko zuloan eduki. Ai. Oka egin. Begizjoan ukan. Oka egin. Entzungor egin. Oka egin. Kopeta ukan. Oka egin. Trumilka. Berriz ere. Oka egin. Egin? Txala egin. Bueno. Odolotzekoa. Trumilka. Oka egin, Anji. Txala egin. Bai. Odolotzekoa. Antxikabea. Bai. Norbait gustoko eduki. Begizjoa ukan. Bikain. Tropelka multzoka. Trumilka. Bai, ondo. Oka egin. Lau, 40 puntu! Zuek, zaukan, txala bota edo. Ai, esateo. Bueno, itxutu egin gara, ondo. Hala ere 40 puntu. Unaixa bat, bertso bat zuentzat. Bazarien lora zaliek. Loratxo batzuk edo. Etxien bat zaindu edo. Oparitu izan izkizuete lorak eta? Ez. Zeuek? Oparitu zoie? Ez da. Oparitan ematen ez baduzu jaso ere. Bueno, lora zaintza kontuetan. Txirritatxo bai, Txirritatxo oso du moldatzen da. Bueno. Hauek zuen hitzak, oinak. Unai, zeu hasita. Denbora. Lore zaintzan pasa dut. Denbora. Pasa denu da. Beroan. Herriko balkoirik. Ederrena. Edukitzeko. Asmoan. Lurra aldatu adaskak. Moztu. Nahiko modu. Inozoan. Sasiei ura bota eta Bota. arrozak. Zirela. Txirritatxo ganka bat guzti ditu. Horretek izan, zerako igualak atxen artean, ikustagun? Horixe, bakarra. 70 puntu bikote oso ondo. Helene Uxue. Ikusi, zuek ala aukeratuta, Bai. Memoria ona beraz. Bueno, ikusik hau. Komeni da. Bueno, hauetxek elementuak. Teleskopioa, kamera, irratia, mikroskopioa, inprimagailua, mikrofonoa, telebista, eta erlojua. Prest? Bai. Guazen bat, denbora Helene. Mikrofonoa, Lau. inprimagailua, Uxue, Bost. irratia, Zazpi. teleskopioa, Lau. mikroskopioa, Lau. telebista, Zazpi. ondo, erlojua, Sortzi. bikain, kamera, Hiru. mikrofonoa, Helene, Bi. inprimagailua, Sei. irratia, Hiru. teleskopioa, Bat. bai, mikroskopioa, Lau. ondo, telebista, Bost. erlojua, Bi. kamera, Bi. bai, mikrofonoa, Zazpi. inprimagailua, Inprimagailua. bai, Lau. bosten gainera. Puntu barik, geratu gara. Lastima. Añita Aimar. Bueno, zuen pozik, ez, besten akatxekin eta ezkara posten edo? Zertxo bat. Añik dio, bueno, egia zat, zakua irabazi nahi duenak, alako ere egin behar izaten ditu. Imintzioak orain. Bai. Prest? Hartu lekua ba. Lehenbiziko erronda, Erne, denbora. Arbela garbitu. Izpiloa Leioa. garbitu. Leioa. Hortxe dago? Leioa garbitu, Bai. espiar. Bigarrena. Loi. Lo. Beroa. Uda. Ondartza. Ondartzan, zanta. Eguzki hartu. Oz. Erre. Bai? Oinak erre. Bai? Vale. Bai. Dantza egin. Helikopteroa, gidatu.
Helikoptero gidaria eta bidaiaria. Ba, oso ondo, bikain. Ondo, Angi utzi zamagenu jirabiraka, egaldatu igual, ondo. Sasoia. Aimar zetxarra, oinek erretzen dienien. Bai, baina. Ezin iritsi. Ondo, unaixa bat asmatzen be bai. Haupa, 60 puntu. Hankazkiak erretzen dagoen egiten dut, ahoa erretzen hariko. Erretzen zait dena, gorputz osoa. Unaixa bat hartuko, zer? Bai. Lehen eusue. Hankak erregabe. Ondo. Bigarren erronda, denbora. Mundua. Eserita. Kotxia. Borobila. Borobila. Ilargia. Teleskopioa. Ez. Ez. Nabe Ez. Zer da? Euri. Borobila, bai. Eserita borobil bat. Bigarrena. Bai, zer da? Bigarrena. Enborra. Arri-jasotzaile. Arri-jasotzailea. Ez. Enbor bat. Bota. Enbor bat bota. Ez. Enborra Arrixa hartu. Ez. Paketea banatu? Bo. Ez que... Zera, makina bat edo? Hirugarrena. Zuzirixa. Hirugarrena. Bero? Surf, tabla. Olatua. Itxasontzia. Itxasontzia. Arrauna. Buzeatu. Ai, ama. Gero kontzeptua batu behar dira. Borobila bai, eserita, noria bat. Kontzeptua Noria. gero lotzen joan behar gara. Noria kainoia jaurti. Zuziria bota duzu, baina demoraz kanpo. Biztutie, bueno, falta. Naufragoak ziren, salvamendu txalupan, askotxo eskatzi izan Bai, hori. punturik ez. Punturik ez. Oh! Esan zuen publikoak. Atxika betzuta. Lene, Uxue, arantzetxo hori ateratzeko aukera. Bai. Hartu leku ez, Anjita Aimar. Ui. Zuek ere lagundu, iritsi berriei. Ados, bikote, bota proposamenak. Demora. Idatzi. Liburua. Zorrozki ba. Zorrozkia, zorroztu. Zer? Arkatza. Ah, bai. Ozondo. Patinetia. Patineteko eskeita. Patinetia. Patinatu. Zehaztu. Patina. Eskeiteko burnia. Ez. Zati bat badaukagu. Patinete elektrikoa. Ah. Bikote bat. Bikote bat, oso no? Bikotea Piragua, bikoteat piraguan galduta. gondolan. Bikotea itxasontzian. Bikatoa itxasontzian bidaiatzen. Bikotea Zehazki? ekan da itxasontzian. Zehazki? Bikote bat. Ez? Bikote bat itxasontzian. Bai. Itxasontzian bikote bat. Oporrak. Bai, baina Oporrak zer da? Oporretan, itxasontzian. nabigatzen. Itxasontziko Deskaltzatzen. porrak zer da? Zer da? Itxasontziko porrak zer da? Kruzeruan. Ah, Vale. bueno. Vale. Ez baita gauza bera. The Love Boat. Gero plana, kruzeroa. Inoiz ez dugu egin? Ez. Ez dakigu. Ja. Egin arte. Baina ze jende mota... Bueno, denetik joaten da, Ez baina... dakigu. Asko ligatzen omen da, dio saioko zuzendariak. Gero izango dira kruzeroak eta kruzeroak. Marikenan bai, claro. Iruroina puntu! Benetan. Benetan. Bale, eroglifiko batzuk. Angi ja prestatu da. Erasorako prest. Asmatukuz, noski. Lehenengoa, Angi Aimar, denpora. Osasun azalea izan naiz. Bai, Betidanik. Oso! ondo, oso ondo. Ardiak be egiten du Titanic azpizen, eta hori dagaitzik aldatzen du. Be Titanic, betidanik. Haupa, oso ondo. Etzen asko ligatu ez, Titaniken. Erori arte bai, Ja. Leonardo DiCaprio esan. Jack eta Rose. Ba, tikitaka ibili ziren. Hilarte, Ja. hilarte bai. Angi Aimar, bigarna denpora. Gerturatzeko esan dit. Mitiko... Lau... Mitiko ez da erantzuna dezatik? Lau. Ez? Ez, nola da, tipo, Emily? Nortzuk? Emily, ez da Ez. Emily. Da... Ume... Hori ez da, hori Behien Harry zer? Potter nola, Behien zer? Behien? Umeak... Bale, baderantzuna zati. Bi aktore, Emma Stone, Emma Watson. Emak, umeak. Emakumeak. Bueno, saiatu gara. Bai. Lemiziko ondo, 50 puntu bikote.
Unai Xabat, ibili zarete. Bestienak asmatuta. Bai. Ia zeuenak, Unai Xabat, lehenengoa denpora. Egosten jarri ditut. Anime. Nor da? Milk, Ez? txitxi, Bai? Txitxiriotzak. txitxirioak. Bai? Vale. Bai. Dragoi bolako txitxi erioak ikuste ditugu behian, ekenduta erioak, txitxirioak. Gazteizen eta, Xabat, txitxirioak. Gutxi. Bai. Nahi gehiago. Baina zerotik hasita? Ez. Beratzen jarrit, potekoak. Bai, hori da. Zabalduta jan. Bueno, Oso zer da. zer bada. Ondo, bigarren eroglifikoa denpora. Rak. Mai gainean daude, Paladarrak. rak bai, nolako rada. Nor da? Birrak, Ez? Apurrak. Bai? Bai? Biapurrak. Apu? Simpson darren telesaileko apu eta rada. Apurrak. Oso ondo? Apu, nahazan bat petilan, abizena. Hau zintzon zaleok, badaki ondo. Begondo izuela, un puntu bikote, bikain. Hablako geizekin, betetzen zugurua, Eta gero, Eta gero. bestetarako lekurik, ez? Ondo. Helen eta usue, eroglifiko zale? Bueno, Bai. Behar ditugu Asmatzen puntuak, dugu, bai, Animo, baina. Ba, lehenengo aneskak denpora. Goizetan sentitzen dut. Nekea. Oso ondo. Barri eta Ken izpiluan alderantziz irakurtzen dugu, nek eta erria, nekea. Oso Berez ondo. nekie ere, orduan. Nekie, ondo. Goizetan, esan zarete horrela... bai, Nahiko, bai. bai, nahiko nekatuta. Egunan arabera baino. Ja. Bigarren erolifikoa, denpora. Etxean utzi dut, Euritakoa. oso ondo. Zer jaten guez, txorizotako bat edo euritakoa? Beuritakoa, oso ondo. Ederto, Errazegiak nahi duzu beste batzuk edo... Ez, ondo, Ez. perfecto. Egun puntu, oso ondo! Ez. zuri zer gustatatzu, Ruizek edo Morenak? Bai. Txistia, Ona, bai. Minuzeko eskuero. Aurrera. Handi eta Imar, aurrera ba. Bai. Prest? A ver. Esan duzu ezagua irabazi Imar duzuela? Irazta. Isildu dira orain, apaldu dira pixka da kontuak. Soroa ere ez du bezala xe, isilik dago. Zein herrialdetan du jatorria argaziko egaztiak? Ja, berezia, Zebolitxe, Peru, Indonesia, Hego Afrika, Zelanda Berria. Zelanda berria. Errebotea? Indonesia. eta ze txori da ba? Hemen jartzen du da, txoria. Txoria. Txorin. Txori koloretsua. Ondo, bokala? Txori. Aurrera, entzun! Bueno. Zein pertsonaia historikoren izena hartzen du OMG taldearen kantuak? Maria Antonieta, Cleopatra, Rosa Parks edo Joana Arkekoa. Joana Arkekoa. Bai, Ondo. Ze bokal, erre hoiei gehitzeko? A. eta aurrera. Nola du izena argaziko Xala pilotariak? Yves, Logan, Estebe edo Xan? Estebe. Estebe? Ips, Zer gehiago? Salaberri, Oso ondo. Oso ondo, Xabat. Ze bokal? bueno ez, I. Hori beto. Yvesen I. Eta? Aurrera ingo dugu? Bai, ezta? Handi eta Imar. Noren abestiaren bertsioa sortu digu Adimentxuk. Wow.
Ikusi zaituten! Guau! Imanol Arzabal, Urko, Gari, Mikel Marquez. Gari. Zara Bilbo. Metal estiloan. Te, bokala? Bueno, ez dago. Eta alere askatzeko aukera, Soroa isil-isilik dago. Bai? Atzena da. Ez? Atzenera, ingo du? Jarraitu, bai. Ze kolore du nagusiki Zutagarren itsasoz beteriko mugetan diskoak? Horia, morea, urdina, gorria. Urdina. Bai. Eta orain. Ze bokal? O. Begira, Soroa isil-isilik dago. Komodoina lortzeko aukera. Bai? Zer da, azken hau? Bai, hortxe dago ta. Ikote? Venga. Kilkerrak isiltzen direnean, tapakiak ohe gainean. Tapakiak ohe gainean. Dios, oso no! Kosta da, baina! Komodoina zuntzat! Bajo sufrituta. Unaixa bat, beste egiteko prest? Prest. Guazen ba, bigarren eskua. Salbu zaudela uste duzu? Bueno. Ze monasterioetako kripta da argazkiko hau? Irantzu, Estibalitz, Leire edo Urdazubi? Urdazubi. Urdazubi? Helen eusue? Leire. Politazkoa. Erregatzu, bokala? Bokala? Bokal bat? I. Eskatu nahi duzue? Gustau, baina. Gustau? Entzun! Nola du izena? Mikel Erentxunen kantu honek. Mireia, Agata, Angela, Helene. Mireia. Mireia. Angela. Jongotzon da oso zalea. Angela. Ni erentzun zalien nahi, Bokala? A. Aurrera ingo dugu. Ea ba. Nola du izena argazkiko postreak, zuzenean. Tiramisu. Bai? Ona, Ni etzatez. Origaneko kafie? Kokoa? Ze koko, kafie? Ez? Ze koko? Kokoa da? Kokoa ni kakaoa, jode. Kakao. Kokoa. Bueno. Ingeles ez kokoa. Baina, hauek... Ez, Ez. Bokala? Letra. Nekauta gaude. Txaloro bat guri mesez. Eskerrik asko. Kakaoa. Eta mascarponea. Oso ona, postrea. Askatu nahi duzu erikote? Ez. Venga, ba, aurrera. Animo. Zein hitz eskutatu dugu Esnebeltzaren kantuan? Gaur da larun bata, gaua dizu ematera aterata. Musikaren erringoran dantzan daude. Euskaldunak, gazteak, neskatilak, titipuntak. Neskatilak. Neskatilak, Titipuntak. titipuntak. Gaua dizu ematera aterata. Titipuntak ere. Ondo. Musikaren erringoran dantzan daude. Titipuntak ere dantzan. Bokala? O. Eira, salbu zaudela uste duzu? Hortxe aukera, Bikote, laugarren erronda, bostgarrenera bidean, ez? Ba, Unai eta Xabat. Animo? Nola du izena argazkiko bertsolariak? Magi Agirre, Eli Pagola, Karmele Abaitua edo Josebine Agirre? Eli Pagola. Tasmatu? K batzuk. Beste bokal bat, azkena? Zein gelditza. Gelditza. Askatu. Ba, baina, Bai, bokala. bokal aurrena. Salbu zaudela uste duzu? Nola dio? Jateko garaian, dortokak ere babesa galtzen du. Oskoletik aterata.
Ondo? Bigarren komodina banatuta, ondo? Helen eusue. Esku bat komodin bat, bigarren eskua, bigarren komodina, hirugarrena? Komodina. Baita, ia ba. Neguari nazka diozula. Nola du izena argaziko film eta telesail kritikariak. Gaizka Izagirre, Jon Baguez, Joxan Goikoetxea edo Aritz Gorrotxategi. Gaizka Izagirre. Gaizka. Gaizka, ze hona dan. Apa, gaizka. Anariko da, mi luze edo telesail bat ikusten edo. Bokala? Ba, ikustiako la miluze eta kritika hona egin. Gaizka? Gaizka? Gaizka, Eta kritika? berrian nahi du irakurri kritika hon bat miluze. Ona, Ona. Bestela zidatzi. Eta bereziki aurkezleak azpimarratzen dituen bai. kritika bat. Listo. Hori esan da? Sotilki hori esan da? Helen eusue bokala? Barkatu, Aurrera. Entzun. Eguzkiak itzali ditu. Guau. Argia. Ze behar du hor? Ilargiko, tabernako, gainerako, jardineko. Argiak. Tabernako. Ilargiko. Gainerako. Gainerako argia. Ze politxe. Bokala, unaixe bat? Ea noiz idazten digun gorka urbizuka besti bat, A ber, Miluzeko aurkezlieri. Hori ba. Eskatzen hasita. Bikote, zitxura? Aurora ba? Helen eta Uxue. Zein aktoreri egin diogu zuma, Egoitz Lasa, Inigo Larrinaga, Ander Lipus edo Candido Uranga? Candido Uranga. Inigo Larrinaga. Egoitz Lasa. Lipus? Lipus. Minanekin, orain. Bai, egia da. Ea noiz idazten digun atezela bat. Ze urtetakoa da Matt Simonsen kantu hau? Everybody got the reason. Everybody got the way. We just catch and release. What builds up my day. 2002koa, 2009koa, 2014koa, 2023koa. 2009. Malau. Mala? Malau. Nola? Malau? Hogeita bi amalau. Hori da, denak esan da. Hogeita bi amalau. Bokala? Edo I. Bokaltxu bat. I. Hortxe bat, neguari nazka diozula? Bai? Edo azken errondara? Azken erronda. Bazen ba? Zein abeslariri egin diogu zuma? Ola jentziarte. Bai, apalaia. Bokala? I. Badakau. Hortxe, neguari nazka diozula? Segulako aukera bikote? Ez dago urtaro txarrik oporretan dagoenarentzat. Beti ondo, ez da? Bai. Neguan ere bai. Komodina ere bai, oso ondo! Balanak bikain beteta bakoitzak bere komodina eskuratuta markagailuak 320 eta komodina. Zarautz Oñatin, Ermua jartzen 340 eta komodina. Eibarra Arrasate 280 eta komodina. Zein da zuzena? Anjaimar, zeuek erantzuten hasi. Lehenengo errondan, jakin nahi duguna da, arrautzak erruten dituzte. Pitoia, kangurua, pinguinoa, eta elefantea, dordoka, jirafa, krokodiloa, izokina, kolibria, inurria. Pitoia. Ondo? Arrautzatik gaiotzen da, bai. Unaixe bat? Nongoa? Kolibria. Egazia baita. Izokina. Bai. Inurria. Egunean 1200 jartzeko gai da. Atea. Zuzen. Dortoka. Krokodiloa.
Oso ondo. Azken zuzena. Pingüino. Komodinarekin? Ez, pingüino. Komodinoa, ez Ez, pinguinoa. esan pingüinoa. dugu. 150. Bikain. Unai eta Xabat. Unai Xabat, bigarren errondan, Zuberoako udalerriak dira. Iruri, Maulelestarre, Amikuse, Altzuruku, Muskildi, Bidasune, Larraine, Montori, Azparne, Ospitalepea, Añarbe. Iruri. Basabirian, kokatua. Maule Lestarre. Hiriburua. Azparne. Lapurdin dago. Barnealdean, Lapurdin. Unai Xabat, Altzuruku. Altziki. Niko etxarte eta japa, bertan. Zebolitze, Bai. txiki, ederra. Helene Usue, Larraine, Zuberoa ego mendebaldean, bai. Añarbe. Petxarra eskualdean. Amikuse. Nafarroa behereko eskualdea da hori ba. Unai Xabat, Komodina erabiliko dugu. Hortxe Muskildi, eta orain esan duzue, Planto ingo. planto. Ba, 60 puntu, zuentzat. Oso ondo. eta azken errondara goaz. Helene Usue, rap estiloa lantzen dute. Labasu, Vicente Indart, Dupla Odei Barroso, John Mayer, Eminem, Edozein B, Small Time Crooks, Snoop Dogg, Nicki Minaj, Jay-Z. Dupla. Rapa ere, bai. Eminem. Ezinbestekoa. Snoop Dogg. Tarararara. Sondo. Odei Barroso. Ona, odei. Nicki Minaj. Mundu mailako rapizarra, bai. Zuk esan. Jay-Z. Beyoncéren zenarra. Badakin hor da, bai, ez dakit. Ja. Ez Gitzi, ez importa, bai. Helene Usue? Komodina daukagu ez da. Bai. Bai, erabilingo. Gai. Garaitxarrean horrela ala tokatu da. Labazu eta... Eta guke bai komodina. Bai, za. Bai. Bueno. Eta komodinak dio... Edozein bi... Edo gerri da hartundu. Markagailuak, Ankita Imar, 270 euro. 550 Unai eta Xabat. Helene eta Usue 280. Hortxe izan dugu komodina, gero erabiltzen hasita, alperrik sortatu da. Ale ere, Helene eta Usue, zer moduz milu zen? Ondo, gustora, motza, baina bueno. Laburtxu, Bai, eta gero azeren esan duzue, helburua, Ondo pasatzen. saio pare bat edo. Bai, helburua ondo beteta, baina hori hasiera penia izen da. Eta ikertuko dizuegu guri ere penatxoa, oso gatorra aritu zarete. Zuek ere bai, diote, baina... Ez, benetan oso jarrera ona, eta... Berriz ere noiz bai, talegia, zeguke ilaski jarraituko dugu hemen. Beste 10 urtez edo. Gitxienez. 3 urte barru, bueltatu berriro. Bueltako gara. Apa, bikote, eskerrik asko, Ondo, Fin, harira, Anje eta Imar batetik. Larri, berriz. Bai, bueno. Bai, Inork ez zuen esan, erraza izango zenik. Erosoago, Unai eta Xabat. Bai, gaur bai. Egia esan, ongi etorri eskasa ematen ari gara, Ni luze iritsi berri eta diot. Bai, hartu da jun. Bai, ez da? Zau, erraza hemen aurrera egitea. Sokatira ere biziak ikusten ari gara, Unai eta Xabat, puntu gehiago dituzue. Anje, Imar, zuek erantzuten lehenak, hartu lekua ba, Sokatirara goaz. Eta denbora, zenbat linea ditu Bilboko metroak? 3. Bai,
Zein festatan hartzen du parte Mutiko Alaiak izeneko peñak? Paso. San Ferminetan hartzen du parte. Ze kirol da soccer Ameriketako estatu batuetan? Futbola. Futbola. Zein da Euskal Herriko bigarren udalerririk populatuena? Bilbo. Gasteiz. Bizkaiko ze udalerritan dago Torca del Carlista leizea? Paso. Karrantzan. Zein txirrendulari taldetan aritu da zuzendari Peio Goikoetxea? Euskaltel. Laboral kutxa. Ze lanbidetan erabiltzen dira eoziri lanetako teknikak? Paso. Joskintzan. Zein bi euskal lurralderen artean dago Txingudi badia? Gipuzkoa. Eta Nafarroa. Eta Lapurdi. Zein da Ekuatore Gineako hiriburua? Paso. Malabo. Zein pertsonaia mota da McDonaldseko maskota? Paiasua. Bai. Ipa! Larri ginen. Nork asmatu zuen Lekeitioak izeneko abesti mota? Paso. Laboak. Lur planetaren azaleraren zein euneko estaltzen du urak? 70. 70, bai? Zer jasotzeko eraikitzen ziren nekropoliak? Piramideak. Hildakoak jasotzeko. Zein hiritan dago Moulin Rouge kabareta? Parisen. Bai. Norena da Zainak eman izeneko diskoa? Anari. Olat Salvador, Italiako zein hiritan jaio zen Marco Polo? Nápoles. Venezian, ze taldek sortu zuen Have You Ever Seen the Rain kanta? Aba. Creedence Clearwater Revival. Zein da Mexikoko hiriburua? México. Mexiko hiria. Bai. Zein disiplinatan nabarmendu zen Le Corbusier. Paso. Arkitekturan. Zein euskal herrialdetan dago? Wow. Larri zineten zuek gaurrena. Batera da bestera? Bueno, nazte borraste unaixa bat, gaur. Bai. Ez da posible izango, finalera zailkatzi, Ze moduz? Ondo. Ondo. Bai. Gustora, urrongo Bai. biluzen. Zeuen, eta txanda bat. Apa, aitote! Aimar eta Angi, finalean, berriz ere, Bai. 1000 euro irabazitik gatoz. A ber, beste 1000 o... Bai? Eta horrekin konforme? Horretakoa... Nik eskaini behar nizkizuen. Mutuera ino, botia. Beste 9,750. Oso ondo dau. Ze begira da, Azpitiarrek, Jende serioa. Egon dizuela, opa zuek. Etxekoa gurekin bat egiteko momentua. Aimar Rangi, frantsesez, hitz egiten dugu? Ez. Zerbait. Joleu pese. Oui. Ui, bueno. Parlez-vous français? Handetkoa, Katzenk petit. eta Bai. Eiffel eta... Comment allez-vous? Bai. Bai. Ça va? Ez dakigu, Bueno. Bai. Badakizu? Portuguesa, dakit, izu dena. Bueno. Bueno. Frantsesa. Geografia. Aimar, Angi. Frantsesa hizkuntza ofiziala da herrialde hauetan. Denbora. Yemen. Bai. Guyana. Ez dakit da. Bai. Maroko. Ez. Niger. Bai. Luxemburgo. Bai. Vale. Djibouti. Zein da. Ez. Belgika. Bai. Bai. Algeria. Ez dakit. Vale, bai. Bota. Vanuatu. Ez. Ez, venga. Ez dakit. Ikustat. Ez dakit. Togo. Tago, bai. Bai, Bai, venga. Kamerun. Oh, bai. Egiaztatu. Memoriako lasai. Bostakatx. Vale, ni ustez. Aguna, Kamerun horra eta Togo horra. Minimo. Kamerun, bai. Bai, dale. Maroko, ez. Igual Yemen unea. Probatze Bai, deu. venga, da. Eta Djiboutin gustatu. 3 aldau ditugu. Basista. Probatze deu. Bai. Vale. Lauak. Ikusti Yemen ona. Vale. Djibouti igual horra. Togo horra. Togo. Bai, ez. Luxemburgo, Bélgica, bai, fijo. Algeria igual ez. Vanuatu. Vanuatu no, hemen. Probengo, asko movido, Vale. Movimendu asko egin. Bostakatx. Algeria bai.
Yemen, Guyana, Maroko ez, Niger, bai, Luxemburgo bai. Aldo berdek, venga, ba. Ez, hortik ondo. Baina, denbora, ba. Eta Vanuatu eskerra. Eta hau... Ez, neu, honek aldrez. Mundie. Aimar eta Angie, urrezko galdera. Herrialdeko banderan urdin kolorea agertzen da, denbora. Bai? Bai. Zagit. Guyana. Bai? Bai. Venga. Zemuz. Eski. Bai. Marokonez. Ez. Frantsesa ez da hizkuntza ofiziala, zuzena da? Arabiera eta amazigera baitira ofizialak. Luxemburgon bai. Luxemburgera da hizkuntza nazionala eta frantsesa eta alemaniera ere ofizialak dira. Belgika bai. Frantsesa da Balonia eskualdeko eta Bruselako hizkuntza nagusia. Kamerun. Bai eskoremuan, zuzena da? Erne, 250 hizkuntza hitz egiten dira herrialde honetan, ingelesa eta frantsesa dira ofizialak. Afrikan, Niger, bai eskoremuan, zuzena da? Eta hauxe hizkuntza ofizial bakarra. Togo. Ez eskoremuan. Bai? Hortxe, akatsak, desente, hizkuntza ofiziala baita, frantsesa Togon, bai Vanuatun, bai Djiboutin ere, ez ezko behar genituen, Yemen, Guyana eta Algeria. 250 euro, Aimar eta Angie, oso ondo? Eskertu. Aurreko eguneko 1000 euroi gehituta asko zobeto. Bai. Ba beste 1000 euro irabazteko aukera. Urrezko galderaren erantzun zuzen bikoitza. Asmatzen badugu, herrialdeko banderan urdin kolorea agertzen da. Tita baten Luxemburgo jarri zuie. Nik egin, Nik usta ez. Bai? Osatuko genuke bandera? Zurixa eta gorrixaz. Oso ondo. Urdina? Urdina, argia. Hauekin batera, bai. 1000 euro jokoan. Aimar eta Angie. Zer Angie? Beste 1000 euro? Bai. A ber. Guyana, bai! 1000 euro, banatuko ditugu! Bai. Venga. Guyana, zuzena da. Djibouti behar genuen! Ikote, ondo dago? Beti ere zibila 1000 euro irabazita, 250 gehiago, 1250 denera! Aimar, Angie, segi hortan, hau